Eixo, nahi, gaurko bidea tutorial moduko bat izango da, baina probablemente etzen duten imaginatuko ni honi buruz hitz egiten ikustea. Eta zein da gai, ez? Xakea. Xakeari buruz zengo izet. E... Horein dela gutxi kontratu nintzen gauza batez, eta sanon... mira, pues honek bidearako ematen. E... Bo, xake e... joku batean nien bilela, jolasten, bale? konturatu nintzen, e, edo, bideo bat ikusten ezagit, e, konturatu nintzen batek zeukala zeinera ez, bandera kataleana. Eta esan nun, mm, nola da hori? Eta, e, jo nintzen, e, txez.com entzan, e, pagina honetan, bale? Eta honera jo nintzen, eta hemen ikusi nun, jarri eitekela. E, em, hemen jartzen du, pais, bale, eta paisen pais basko e, aplikazioan ikusiet, ba, hola, aplikazioan ikusiet, ba, hola, em, euskera jartzea mugikorrean, nez bastante gaizki dagon, ba, bueno, ba, hago jartzea, eta esan un, hmm, interesgarria. Baina, ba, beste aplikazio bat, e, oso oso baitare, eta ni gehiago gomendatzen ditzu dana, e, orain esango ezkizu da narrazioen gatik, e, eta esan hon behar iratuko etorre, ea eneteken pija gau. Beste aplikazioa litxez da, bale? Eta hemen, profilera junda, ikusiko dugu baitare jarri daitekeela. Ehm, bale. Hau nola egiten da? E, hemen, herrialdea, pues, baska ontri eta list. Andalusia eta dena, bale, ojo. Eba hori. E, eta esan hon, hmm, interesgarria hau gainera esan behar da, askoz egokiago dagola, e, e, moldatua, bueno, sa, euskeraz dagola, bai. e, euskeraz dagola, e, bat agian ikusi eta aplikazioa, baino euskaraz euskeraz dago, bale? honek e, dauka gauza bat, niri asko uste zaitena, eta e, bereziki gomendatzen dizu dena, bereziki, ez behar zuen nahi, ultrakompetitibak izan, eta lehentasunetan dago hemen mm, erakutsi ustez dago erakutsi jokalaren puntuazioak eta ez jartzen balin baduzu zuk kolastu egiten duzu baino ez dakizu zure klasifikazio ez dakizu zen bategotzen zaiz ba jesten zen ez dakizu zer, zer ez zu bakarrez dago jolasten for fun eta interesgarri irutzen zait eh sustatzea hori gero eh E, doako izateaz gain, porque e, ez da doakoa, eta berezikin eri gustatzen zaitena, porque nik ez zitu du, e, nik ez zitu xeake partia jolazten, ez da, pasatzen deten edo pasatzakean, ez ez jolasten e, xeakera. E, eta neri gustatzen zaiten aplika neri gustatzen zaitena eh chess.comen eh ordainpekoa eta litxesenez. Vale oso guapo bat daukana litxizek da komunitatea. Oten mali mazatenea. <laughs> Igual gazke mandiat. A ver. Takit. Ah, esbarkatu. E, taldeak era, oten mali mazatenea. Hemen daude, mm, bat, vale? Eta, pues, egiten mali mazatenea, tipikoa ingolukena, e, euskaldun, e, eus, eza, euskal erdear, euskal batek, pues da, jartza euskal. ni beti iten dut trabi guzti duen iten dut bilak eta hor. Eta, bueno, pues, hemen ikusten dituzte, pues, daudela hainbat talde e, Euskal Herrikoak. Fijatzen balin bazete, gehienek oso jende gutxi daukate, da, Euskal Herria Kombinado asko Navarro online, daugala deskriptzio pixkat me bat, e, daukala jende pila bat. Ordan, pues, nahi balin bazete jolastu e, Euskal Herriarekin, hemen daukaz. Nire guztetan zaiten ariketak dia neri flipatzen diate ariketek, porque ezakite egon zaitezke zure laguna itxiten, eta egon zaitezke ariketak jolasten, ez? Nei horrek asko molatzen ditu. E, Hora nahiz ez? <laughs> ez. Bai, bueno, guztentz ezkit. Orduan, hemen, ariketetan, e, daude posori. Ba, hemen dezakezu denetik pixkat, e, juntzetuzke e, fase konkretu atera, e, bueno, pues, e, irekiera ditu zaio ni yes? e, irekieraren araberako eh e, e bueno pues e, hori ez gozat berriak e, neri gustatzen zait a ber, ez naiz komplikatzen neri gustatzen zait bereziki mate baten eta ja sta osea ez da ere ez osea ez naiz super pro eta ez naiz ez naiz super pro ez da nire aspirazioa nire aspirazioa rata pasatza Ordan, pues mate batean eta mira, E, horrekin noa, bale? Hemen, gauza interesgarri bat, da, e, litxezek aplikazioa dukala, bale? E, Txez.ko emek aplikazioa dukala, litxezek ere. E, baino Baina, e, dago denbora desente utzita. Orduan, adibidez, neri gehien guztien zeiteena, dala, ariketak, eta da bereziki ariketak aukeratzea e, tematikoki, porque litxezen aplikazioan ariketetan sartuta, ateratzea izu denetik pixka bat. Ba, nik ez nahi hau, nik aukeratu. Nik naet ariketa tipo hau. Eta hori ez dago, e, aplikazioan. Baina orain daude egiten aplikazio berri bat, mm, betan dagola, bueno, berez alfa fasean dago. Eta sartu mm, nintzen atzo, eta asko zo beto dago, eta gainera hau dauka, hau dauka, ez? Hau dauka, eta orduan, juntzaitezke nahi ezun, ezunera, Eta gero baita ere, dauka lehen erakutsi hori nori e, kentzekoa e, puntuazioa. Zen, oraingo aplikazio ofizialak ez dauka. E, eta hori, ba, bastante interesgarri erudzen zait. E, gero utziko izuet beian, esteka, e, hori, betan nahi balin basa puntatu. Eta hori. E, geho, e doakoa da, dauka aukera e, jendeak... E, donazioak egiteko eta donazioekin ateratza izkizu Eta, bueno, eta, bueno, komunitateak babesten duen e, aplikazio bada eta horrela jendeak e, doan jolaz Eta, pues, ikasteko mobiak baita, Bueno, gauza asko ez. Eta oso interrogari dutuzean, baino gainera. Dago, dago, eh, probablemente es que oso curioso, porque da, probablemente YouTube euskarazko kanal zarrenetakoa. en plan, es esa una, es en esa una, es esa una, es esa es esa una, baño, neko es esa una, está ya que vi pero ahorita Eta daude, xakearen oinarrizko gauzak esplikatuta euskaraz e, galdetzen bai azue... E, ez da munduko e, kontaketa entreteni garriena. Hau beto daiteke? Bai. E, Zuin horreko beto. <laughs> da, dagon, oberena. E, animatzen zaitu zeto betzera. E, edo Gaurkotzera. Edo jartzera... E, na zuena. Baina... Hori inorrek egiten ez duen bitartan, eta ez nahi nizango hori ingo duna, e, hau da dago, oberena. Asi que kristona esan, egotea e, gauza pila bat esplikatuta e, euskeraz. hau e, baita ere, bueno, YouTube ez aparte, e, daukazu bale ikusin daukaztu, vale? YouTube euskera zen dago xakebi.0 eta xakebi.0 daude hemen bide guztiako horatu. E, xakebi.0, o sea, barkatu. <laughs> gogoratu, zer non ikusik daukala aplikazio bat, zer non ikusi telebista deiturikoa, Androiden deskargatu ezakezu, e, telebizetan instalatu ezakezu, eta horrekin ikusitak eh, pues, ezu, eh, eh, e, pues, bideoak, e, puntu zeraren bideoak. Eta horrela, e, eh, pues, ikasi ezakezu, ikasi ezakezu e, esak euskeraz, e, eh, jolaztu aplikazio batean euskeraz, e, eh, jardu ezakezu euskal herrikoak zetela, eta jolastu ezakezu euskal herriko jendearekin. Eta irutzen zait, ba, bastante plan guai adela xakea guztatzen bat zaizu. Eta hau izan da guztia. E, espero ba, xakea jolasten ez bat ez dut, pues, animatzea ikustera e, ba, nola jolasten danta guztiari, e, jolasten balin bat ez dut, euskaraz jartzera zuen aplikazioa, e, eta hori pues, animatzea euskal, e, euskal herriko taletan sartzen, e, bueno, ba, pixkat euskaraz bizitzen zuen zaletasunak, ez azkenean hori dala nere nere kanalaren helburutako bat hori da, ez? Jendea eramatea, ba bere zaletasunak euskaraz bizitzera. Eta hori, e, ba gustatu utzi iruzkinak eta eman like eta guzti hori arpidetu. E, eta bestela, ba ez, da? e, urrengo dira arte.